Uztailaren 8an, Euskadiko igerilekuetan eta hondartzetan esklerosi anizko hitzagatik busti zaitez mojate kanpainaren 21. edizioa ospatu da. Kanpaina honen helburuak, esklerosi anizko hitzak sortarazten dituen arazoak, gizarteari jakinarazi eta sentsibilizatzea da. Eta gaixotasun hau pairatzen duten pertsonei, eskaintzen zaizkien errehabilitazio zerbitzuak finantzatzeko dirua lortzea. Aurten ere, Euskal Herriko eta eskualdeko beste hainbat txokotan bezala, kanpaina honetan parte hartu dute bermeotarrek. Eta bakoitzak, nahi dituen metroak igeri egiteko aukera izan du. Voluntarioek parte hartu dutenei diploma akreditatzaile bat eman diete. Eta jardunaldiaren bukaeran metro guztiak gehitu dira, ekintza simboliko batean. Gainera, haren kiroldeiko igerilekoan kamisetak eskuratu ahal izan dituzte bertaratu direnek. Ekimen honetan parte hartu ezin izan dutenek, esklerosi anizko hitzarekin laguntzeko beste modu bat, busti zaitez laguna egitea lukete. Urtero, 12 € ordainduz.